Gorka Etxebarria gitarran eta Alfonso Rodríguez biolinen, segundola eta musikaskolatik txalo, bero bat euren zamesedez. Arratsalde on danori, da ondo etorri nik Gerniken Sarizen bigarren ediziora. Honek Sarizek dakizu moduen pasadan urtien hasi ziren, herrizen dekogun merkataritza eta ostalaritza sektorietako enpresari aitorpentsu beteitzeko. Hain zuzen be, enpresa horrek lagundu eitzen dabe berrikuntza, modernizazio eta sendotze lanetan. Eta benetako aitorpena merezi dabe ganera, bertoko ekonomizen eta herrizen beran funtsezko elementu dizen direlako beti. Aurten, sari honen bigarren edizioa ospatzen dugu, esanten moduen, eta ez bakarrik herrizen saltzi asko guztetan jakulako. Oin dino betopetan dugu zelako, herriko merkataritzien altxorrak, antzinekoak zein barrizek. Zapore klasikoa deken denda dekoguz, baina apustu barrizekaz konbinetan dabe zenak bebai. Eta danape herriko esentzize biziri mantentzen dabe. Gure dendak paisaia komertziala barritzen dabie eta bizirik mantentzen dabe kalietan topetan dugun sektore honen harimie. Aurtengo edizioan 53 hautagaitza jaso doguz eta esan bierra dau enpresa danak top baina top itzelesko kalidadi erakutsi dabiela. Enpresa horren atzien jente ezagune dau, gure auzotarrak izen leikez, lagunek eta zenidiepe bai. Gure baratze eta itsasoatako produkturik tipikonetak batzuk saltzen dabez batzuk. Da beste batzuk azken produktuek, modernoenak, baina danatan be pertsonetaz ari gara. Txikizenetik handizenera, klasikonetik barrizenera, danape helburu bardinedeke. Gure bizitzie, hobetzie. Eta hori dana, gure ostalaritziegaz, kuadriliegaz, orokorrien lagunekaz, edo familizegaz gozatzeko espazizoatan. Bizkaizen beti aukidogun gastronomi paregabie alde batera itzibarik. Eta santen erakusgarri, amentxedeko zuebidizoa. Hauxe da gure herrize. Gernike. Askontzako Gernike arbolie da. Merkatu plazie. Punte luzi izan egon, gero haukoa da, zekoa da. Pikason Gernika, Gernike eta bere historize. Baina Gernikek badeko zaine zeunek ez diren altxorrak, sekretuek. Alan zela topatezu, ondo? Batzuk ez dakize, tropikoan ez bagauz be, tropikalak izen algarela. Ta eguraldi hona dauenien, benido remoten daben bule barra deko gule. Eta batez be gure sekreturik handizena, jenti dala. Gernikarrak, geu. Goizero eguzkizegaz batera izartuten diren bizilagunek. Urotxuken du, da igiri azurreken du bari. Eta munduko gauze txikizek direla munduko gauzerik ederrena. Otoiek zetan baino bizu, otoie. Ez da zute guzten txarto, Tai hauxe da, bai. Eta akseino txiki bako txanatzien izen bat dauela. ¿Quieres que te ponga papel de regalo? María Ángeles, Peñat, Idoia, Yamile, Pedro, Javi, Aliotz, Agurtzane, Eunjai, Ainara edo Mila, pertsona bat. Txikiz jaua, polit jaua, osasuntxo haua, urreko haua. Eta holandala Gernike bizi jaua, danon haua, bere kaliek kali hau, etxiek etxi hau, urrun dauena urbilau. Eroso hau. Eta zeu, bai zeu, honin jokarren ederra. Zoriontsu haua. Horrezegaitik eta tropikalak izeten segiduteko, nik Gerniken. Nik Gerniken Sarizek lau kategoriten banatute dauz. Lehenik eta behin, merkataritza berrizen sarize edo ekimen berritzaileen aukiko genuen. Kategori honetan, balizo emoten jake herrizen sortu barri diren enpresa berritzaileri, baina lehendik egon diren establezimendueri bebai. Egungo eskarizetara egokitzeko indaben esfortzue gaitzik eta berrikuntzarako erakutsi dabien gaitasune gaitzik. Izen be, batzuk online hasi diezaltzen, beste batzuk fidelizazio sistemak sortzin aldin jabe, sustapen ekintza berritzaileen alde beste batzuk, eta danape produktuen aurkezpenien eta erakusleioan lan finein jabe. Bigarrenik, ostalaritzien sarize dekogu.
Kategori honetan, herriko ostalaritzako profesionalak saritzen dire. Sektorierien jotzien ekarpena gaitzik. Jardunbide egokizek aukida bezalako, ekintza berritzaile dekezelako, edo eskaintzen dabiezen zerbitzu egaitzik. Hirugarrenik, auzoko merkataritzien sarize dekogu. Kategori honetan, Gernikeko merkataritza erdigunetik kanpo egon arren, dauzen ere muen zeregin garrantzitsue deken enpresak saritzen die, erreferente direlako. Eta laugarrenik eta azkenik, ibilbide komertzialan sarize eta Gernika eta Urdaibai marka sustatzen dabenentzako sarize. Sari honek, Gernikeko historizen zier, erreferente izen diren establezimendu emblematikoen, enpresaburuen eta familia zagen ibilbidieri aitorpena itzentxo. Merkatuen egoera aldakorretara egokitzeko gai izen direlako, da betibe hasteko eta zabaltzeko gaitasune erakutsi dabelako. Gerniken erreferente izeniko establezimentu ebe baloreko dire. Ohiturekaz loturie dekelako, Gerniken eta Urdaibain irudize proiektetan laguntzen dabelako, eta bertoko produktuek eta gastronomize balioesten laguntzen dabielako. Eta nortzuk izen dire jotake lanien ibildirenak sari honek emoteko. Gure epaimaikidiek emendeko guzgugaz, lehenik eta behin Inigo Maguna Goikoetxea Agirre, Gernikeko udaleko tokigarapen merkataritza eta turismo zinegotzize, bigarrenik Nikolas García Borregero, Urdaibaiko Biosfera Reserban patronatuko zuzendarize, hirugarrenik Nerea Mintegi, Bermio, Mundaka eta Sukarrietako behargintzako zuzendarize, eta laugarrenik Gaizka Muniategi, Gernikeko merkatari, ostalari eta zerbitzu enpresen elkarteko lehendakarize. Eta oin bagoaz interesetan dozkun puntora, nortzu dire aurtengo sarituek. Lehenik eta behin, lehenengo kategorizen, nik Gernikan sarizen bigarren edizioan, ekimen berritzaileen sarize, CrossFit Gernikantzako izan da. CrossFit Gernika gaur egun 4 pertsonari emotetzie lana eta ondo dakigun moduen kirol zerbitzu bat eskaintzen dabe. Kirol entrenamentuen bidez gizarte osoan osasune eta zoriontasun hobetzeko. Zerbitzu horretan euren marki bihurtu die arreta pertsonala eta hurbiltasune. Pertsona bakotza baloratute sentitzeko eta CrossFitera sartzen dan bakotzien apurtzu bezufritzi ez gain, barratotxuena pasetako, jak estamos, eta dakizuen modun dano dakigu CrossFit entrenamendu teknika badala, hainbat kirol disiplina kombinatzen da bezena, eta orokorrian epeluzera kirolarizen motivazioa sustatzia deko helburu. Banaka edo talde txikizetan eitzen da hori bai, beti entrenatzaile baten gidaritzapien eta eskerrak zeaginek karu dauz. Negozizo barri honek Gernika Lumokon aldeko aposto sendo eta berritzaileen jau. Batez be, Gernikako bombardaketien urteurrenerako omenaldize diseinatu zabielako. Bertan, Euskadiko eta beste leku batzuetako boxetako hainbat kirolarik entrenamentu berain bien aldiberian. Egun hartan bizi izandakoan simbolismoa errepresentetako. Eta ganera, apirilen 26tik aurrerako tradizioa izango dain. Bi basuek eta aurrera bidizoa. Eta igo daitezela orain, sarize batzen, Jon Kauso eta Adriana García, Gernika CrossFiten izenien, eta bebai sarize mongodotzie Gaizka Muniategik, Gernikako merkatari, ostalari eta zerbitzu enpresen elkarteko presidentiek. Igo zaitzezi, mesedez. Eskerrik asko, Gernika, oso pozik gaude sari honengatik, eta espero dugu urte askotarako hemen egotea, etxean bezala gaudelako, eta eskerrik asko. Da txaloa bai, baina badakizu zer datorren, ojo alturron, eta dana CrossFitera gero.
Ni Gernikan Sarizen bigarren edizioko ostalaritzien Sarize, Legoie taberniek eroan deu. Legoie tabernien nortasun ezaugarri nagusize garagardoa da. Baina, garagardoan espezializatute dauen taberna bat ezatiegaz oso labur geratuko ginen. Izen be, Legoiek garagardoa maitatzie, garagardoagaz esperimentetie, eta batez be, pasino eta maitasun hori bere tabernara joaten diren pertsona guztizeri transmititzeko gai izetie, deko horretan deko meritoa. Legoie bere rol klasikotik urtetako gai izen da eta garagardoa kontsumitzeko modu barrizek ekarri dozkuz. Resakak bebai. Horretako katak antolatzen dabez, marinajiek eta ekintza berritzaileek eitzen dabez edari honen ezagutzie eta erabilerie sustatzeko. Eta hori dana ganera, lokala bera alde batera itzi barik. Izen be taberna berezi bada, Jabien gusture imininekoa. Eta gustora egoteko leku izen gure deu. Animazioz eta izaera propioz betetako kale txiki baten dau. Bertan ez da ambienterik inoz falta izeten. Eta ikusi dezazuen, hementxedeko zue bidizoa. Inigo daitzezela mesedez, Igor Mota eta Oier Alberdi, sarituek eta bebai Inigo Magunagoiko etxea, Sarize moteko, ekonomi garapen, merkataritza eta turismo arloko zinegotzi zaigo edanok bertora mesedez. Eskerrik asko, olentxero, heldude hartu urte, hilabete harin hau. Eskertzen da benetan, eta posgarri da. Posgarri da, eta ez bakarrik guretzako, nik uste dut, egoera honetan, gauzen egoera honetan, saridunek izan gara, danok, merkatuan lan egiten dugun guztiok, sarituak izan gara, la hemos pasado, Venga, mi esker! Sarizen edizio honetako auzoko merkataritzien Sarize, hirugarrenik Izaskun arategizek eroan deu. Oindala 20 urte baino gehiago, Izaskunek arategiz erosiban aurreko Jabie jubile zanien. Baina, denbora horretan guztizetan, negozioz arduratziez gain, berak klaro aukideu kontu ez alabakarrik arategizen martxan mantentzie. Baizik eta hastie eta hobetutie. Horregaitzik erosiban ondoko lokala, dendien tamaini handitzeko. Eta produktu barrizek sartzen jarraitu ban, bestik beste, baldez aurretik prestatuniko janarize. Eta horreri esker, betiko bezeroak mantentziez gain, barrizek irabazi bazen gaztiek tartien. Lan egokitzapen eta alegin handiko ibilbidie izen da Izaskun arategizena. Eta horregaitzi bihurtu da, auzoko referentie. Eta Izaskun nahi manol, auzo mailako referenti bakarrik ezuen mundu mailako referentie. Ezuek munduko leku danatan egona zela be, zelan alimentezta zuen. Eskerrik asko neure partez bai. Eta merkantzi hori dan aduanatik ole da bendan ari be, eskerrik asko. Oin bai, aurrera bidizoa. Itxezela mesedez, sarituek, Imanol eta Izaskun, Igo mesedez eta Nikolas Gartia Borregero, Urdaibai Biosfera Erreserbako patronatuen zuzendarizek, emongo dotzu Sarize.
eskerrik asko, merkataritzari, gehi udalari be, opa dio egitea gaitxik, eta baita ere, kontutan hartun gure dugutena gure klientelie, aderibe eskerrak. Ze eurek espalitzak ez ezingo, onarte eskiri da jereko. Eskerrik asko tan hori. Eta laugarrenik, nik Gerniken sarizen bigarren edizioan, ibilbide komertzialan sarize eskuratu deu Adela Garteizek. Adela Garteizeri buruz hitzaitzie, ja Gernika Lumoko historiz ez berbaitzielakoa da. 160 urte, baino gehiago historiz edeko dendiek, ojo, harin esaten da, 160 urte. Eta ja herriko markata dana bihurtu die. Ibilbide horretan, lau belaunaldi txandakatu izen dire erakusmaizen atzien. Negozizua urtez urte barrituz eta gokituz. Gaur egun, hainbeste urteren ostien, Adela Garteizek erreferente izeten segitzen dugu nino Gerniken. Erreferentie dendan artien, modan eta erreferentie bebai enpresa batek denbora barrizetan egon diren aldaketa danatara etengabe egokitzeko erakutsi behar daben gaitasunien. Zeuek bai erresilientiek. Aintzatezpena merezidaben ibilbidi izen da, eta horti datoz arize. Ta bueno, beste urte eta belaunaldi asko bebai ikusi dagikuesela zeuenien. Aurrera bidizoa. Igo daitzezela mesedez saritue, Juan Cruz eta Adela Zaio eta Jose Mari Gorroño Gernikeko alkatiek emongo dotzue sarize. Bueno, lehenengo eta behin, eskerrik asko sarize gaitik, eta gero, bueno, geure edendie antxinekoa da, eta no, ontxe momentuena akorretan az, amumataz, Adela Garteiz, Eitxitxe, Marcelino Zaio, ama, Margarita Bilbao, eta aita, Markel Zaio. Eta ontxe gauzenok, bebai, Maripaz Sánchez, Aitor Arana, Arrebi Adela, eta neu. Benetan eskerrak, sario honegaitik, danok izin gara parte honetaz. Eskerrak mila, gutaz akordiatia gaitik. Eskerrik asko. Eta jarra izen, saridanak entregeta dauzela, segundo Olaeta musikaskolako Alfonso Rodríguez eta Gorka Etxebarriak barrirobe, musika minuto batzuk eskainiko dozku. Txalo bero bat euren txamezedez.
Eta orain, ekitaldi amaitzu aurretik, Jose Mari Gorroño Gernikako Lumoko alkatiri mogotzatitxe. Igo mesedez. Gabon dan hori. Lehenengo, zorionak zeharitxueri Adela Garteiz. Utxe gogoratzen egonaz, gurasoko egon bazien, Markel da Margari, emulsioen eta guztien. Neu bina zapurtxuet. Izaskun, Naimanol, Legoie, Igor, eta CrossFit Gernika. Eskerrik asko bebai denda eta tabernan elkartiri. Hor dago aizka, benetan lan ona zuena. Bueno, txarto pasedu danok gixo barrizegaz. Batzuk gixorik etzien, beste batzuk ospitzelien. Umiek eskola barik martizien amairutik irailera arte. Edadeko jentie etzien milurregaz, tabernak eta dendak zarratute, beste asko gehienak be autonomak, bi herriparik, benetan gogorra izen zen 2008 urtie. Eta bueno, esaria hobeto guazela. Har nik ez dut eurrera behitxu bidure ilusinuagaz. Elkartigaz lanien gauz, gamonak ondo preparetan, argizek eta beste gauze asko. Danik esan, ni ilusinuagaz nabela. Namen berba bat ibiltzen da erderaz, asko pandemia honeak zetor dana, erderaz esango dut. Deciros que yo sí estoy muy ilusionado y quiero que vosotros todos veáis el futuro con alegría y ilusión. Con el virus se ha puesto de actualidad la palabra resiliencia, que antes se oía poco. Esa capacidad que tiene la persona para superar circunstancias malas, desfavorables, situaciones complicadas y seguir avanzando hacia el futuro. La resiliencia potencia la felicidad. Yo soy resiliente y vosotros sois resilientes. Tenemos que ser resilientes y optimistas. Zaindu da besarka handi bat danori. Eskerrik asko. Orain bai, iritsi gara ekitaldi honen amaierara, eskerrik asko ni Gerniken sarizen bigarren edizio honetara hurbildu sarien hori, eta amaitzeko saritueri zein sarizen mondo zuen hori bertora igoteko eskatuko dotzuete familiako argazkize atateko mesedez. Eskerrik asko dan hori.